18 urteaz, soldadutara voluntario joatea erabaki zen du. Bai, bueno, erabaki joan aitik. Baina lehen izan dute moduen, aitik esate baina, niko inzate dutza zemiai, zeu zei, justu zuik inzate duztek. Da, da nixil dut inok. Nahi betatzen, guin aitik bale goin, honek flipo ingo lehuke. Flipo ingo lehuke goin, nik izko karakterrek. Gugozak, galdutako belaunaldi gogoz. Dio, nik gatzen nok, Joan, irota bi urte mitutelako, eta ez dugutelako albidadeik horiiteko, eta zen, juari gero inipak izuna, ez dakiz zer da. Trankazia barranka, baina lehen ezka itik esaten mohan, lehen esan dutena, bat zertatzen, ikestera. Soldau segaitik. Behar mogokan tia bat, nire tia bat egibarren, da hauka Muguruza, militarra izan dago behin, militarra bat izan dago izagizar, ero amistari dukena militarra batzuekin, eta esate gutzen, soldau bialdi ikuntzi mutile, eta permisu gine honek entxufi heukek, eta permisu gine itxa bialduko joek, eta etxin bedarratan etxiko udaran da eukiko, zebestan bialduko joek goi urtekin, edo Kadizera, edo Koruña, edo San Pedro etxera, da mutile eta ipakarrik onbiko. Zartu dutzen buruen, gure nahi pentsatzen joan, ni beti txin ningun itzela, permisu egin, eta ez da, soldagun biok. Da, bitu horixen da Burgosen da Bilbon da Pinik eut, etxea bialduko permisu egin, da ez dakizar, bakizar. Soldau, lagun guztizek baina Espainin zerritzea, ez dakizar, bakizar da. Orduntxe zuen horietako rollu, pixkate, soldagun ditzua. Bueno, Araka lehenengo? Gamarran, gero Burgosen automobilismoen, eta Bilbon garaian horrekin jaioan otaldi batzu. Da, aste etxea bat nintzua, baina permiso egita lagoin, ni hostiaz, keba. Bueno, dala, uste teniente batea zubertiak izan dira. Bai, zer egin zuan, bitu horixen teniente Zarabasako zuan, Maino zuan, eta ez dakizar da, hosti, harri hartzen nebilela, da beste bihoa zen kiputxe, harri hartzen ekibenak, astigarrago. Ez dakizar da, anarritxo bat jogen zozer. Da tenienti jogen kristona fizin nuen. Eskartuko opara egin horren. Tenientiek, handik horrela, kapitana ipsan geixia egin, baina permisuek, besti, kristuek, da, libre. Orduan, alde hortatik, soldot, txarrak esan du. Ez. Da gero zubertik inagoen Burgosen, egin egon kriston zubertia. Eugukek, Euskal Herri Xehukek, zan nio txapentzen sekulo, obar gainik, diferenti pa. Gente serio zan. Diferenti pa, Boi nintxeo esateko, eske vosotros los vascos, egin batek esate uste nintxeo, gaur egun, Gaur egun, ez lehena. Eta boi nahitik soldatzen esateko, dana, puesto zenak, Euskaldunek nago. Danak, garantia total.